Goizean 10:00 Lizarrakok etorri ziren, autobuska etorri ziren, arroi bat agunola. Eta etorri ziren bezala, dantza talde batek, herriko jendeak dantza bat egin ziren, behiek alde baten zielaik, eta Ibarrakok beste alde baten ginelaik. Dantza egin da gero, ia egontzan elkartze bat, eta egontzan ameketako bat. Ameketakoetan, Lizarrako eta Ibarrakon arteko lehenengo kontaktu egontzan, eta, hortik aurrera, ontzien umentzako joko batzuk, eta helduentzako, bertso poteo bat, herriko taberna ezberdinetatik, eta jai giron, eta nahiko. Hau eta gero, bukatu zuen plazan, eta plazan bertan hasitan ekitaldia. Ekitaldi parte hartu zuen Ibarrako pertsona batek eta Lizarrako beste pertsona batek, eta bertan bi helburu zeudela esan zen. Helburuetako bat zala bi probintzien arteko harreman bat, harremana izango zala ez egun bateko, baizik eta pixkat sendoxeagoa, ez urtean zehar, talde ezberdinek eukitzeko harremana ere bai. Eta gero, euskaldunak gela aldarrikatzea ere bai, ez? Eta, hausi izan zen utxigora bera ekitaldien esan zana, eta ekitaldien ondoren ontzan bazkaria. Bazkaria nahiko arrakastatxu izan zen, 250 pertsonola izan ziren bertan, eta nahiko alai giron eta hori ontzan, gero gazteru puzgarri bat bai bertan zion umentzako, eta zeuden bi menu ezberdin, umentzako eta helduentzako. Umentzako makarroiak eta xoroma zen, eta helduentzako entsalada, porru pastela, eta karinera. Eta gero postrea. Bazkara ondo, mutxapelketa bat entzan, eta mutxapelketa zeon bitarten, aterazan urte gaztiko bat, eta gazta bat, porra antzeko bat eginez, zeinik pixua esmatzen zuen, eta bertan gerturatzen zanak, ematzen zuen gazta, edo urte gaztikoa. Eta hau eta gero, entzan herri jolasak egin ziren, umentzako plazan, eta gero sendiekintza elkartean, entzan, xolomoa tomatekin eta ogitarteko batzuk, eta gero Lizarrako batzuk junintzian, eta gehiengoa gaztek gelditu ziren, gauen zelako kontzertua eta festa, edo adili bat edo antzeko zerbait edo zen. Kontutan eduki behar dugu antolakuntza honen barruan, eta helburu nagusitako bat dela, Ibarreko herri bezalako talde eta elkarte desberdin sartuta dela antolakuntza honetan, eta gure helburu nagusia dela urtean zehar baita ere bakoitzak talde eta elkarte bezala bere dinamika sortzea hango talde eta elkarte desberdinekin, eta pixka bat hori jasotzen jun herri mailan hiru betez behin, ikusi pixka bat dinamika horrezten ematen duen baita ere. Ez zentratzea bakarrik, hemen egin dan festa eta han egingo dan festa datorren urtean, ez? Zerbait gehiago, landu, elkarte eta talde desberdinen artean. Eta gero azpimarratzekoan baita ere, esan barra dago, hau gazten artean sortutako idea bat izan zela herri mailan, Ibarrean, harremanetan jarri ziren Lizarrakokin, eta gu heldu bezala, esan barra dago baita ere, gure erronka nagusia datorren urtea begira, izango litzekela pixka bat jende heldua de gerturatzea orako ekintza batea, orako festa batea. Nik ikusinean iganteko politiketako ikusinean, hango jendeak seiko goa bintzat, hartu emanak bintzeko beste herrialde batekin, gurekin konkretoki. Laneko gogoak ikusteak oso positibo eta
eta kapaz bali begitu urten zehar ekintza batzuk alkarrekin emateko eta bat oso interesante dut ziren.